Aurreko bideoan ikusi dugu nola irakaslea posible du kontrolatu egitea ikaslearen segimendua sartu den, zer egin duen, baina orain ikusiko dugu beste tresna batzuk interesgarriak ere, ze eta hauen bidez saiatuko gara ikasleak autokontrolatzen bere lana. Hain zuzen ere ez uztea lan guztiak ebaluazio bukaerarako. Eta hori egiten dugu, egiten ahal dugu zeregin bat edo tarea bat jartzen dugunean, markatzen noizko nahi dugun. Hemen sortuko dut zeregin bat. Jarriko diot izena. Eta deskripzioa. Eta eskuragarritasuna atalean, badaukagu aukera esateko noiz hasi behar da, noiz egon behar du aktibo tarea hori, noizko, eta noizko berez erreferentzia bat da, itxiera data aktibatzen badut, data horretatik aurrera ja ezingo du entregatu, eta noizko zuzendu behar da. Hau desaktibatuko dut, zuzenketa, eta baita ere hau ez dut, bueno, hemen aukera dago esateko fetxa horretatik aurrera ja ez dizut onartuko. Posible da esatea, bueno, fetxa horretatik onartuko dizut, baino jakingo dut berandu entregatu duzula edo eta nahi izan ezkero penalizazio bat jarriko dut. Orduan, kasu hontan bakarrik markatuko dut noizko nahi dudan lana. Jarriko dut ze fetxatarako, gaur ekainak 24, 2 eguneko epea emango dut, <clears throat> eta gero ikusiko dugu ikasleak nola ikusten duen hori. Jak eta hemen gaude, aprobetxatuko dut zereginetan markatzeko ere jardueraren osaketa. Honen bidez, ikasleak jakingo du ia jarduera hori, ia zeregin hori egina duen ala ez. Ni posible dut esatea, ikasleak markatzea eskuz egina duen ala ez, edo kasu hontan nola zeregin bat da eta entrega edo bidalketa bat duen, esango diot, jarduera hau osatutzat hartzea bakarrik baldintza batzuk betetzen direnean. Eta baldintzak izango dira ikasleak bidalketa egiten duela. Bale. Gordeko dut zeregina, eta orain ikusiko dugu ikasleak nola ikusiko dun zeregin hori noiz egin behar duen. Alde batetik, hemen daukagu egutegia eta egutegian agertuko zaizkio tarea guztiak noizko diren, eta hemen 26rako agertzen da atmosferaren laburpena, beraz egutegian agertzen zaio noizko den, eta beste hori hau egiten da egutegia blokea jarrita ikastaroan. Eta beste bloke honen bidez, datozen ekitaldiak izeneko blokearen bidez, ikasleak ikusten du hurrengo egunetan, ze lanak dauden egiteko. Eta kasu hontan hemen agertzen zaio ekainaren 26rako, atmosferaren laburpena egin behar duela. Eta joaten bagara, zeregina dagon tokira, hemen dago, hemen ikusiko dugu agertzen dela kontrol lauki bat, kontrol lauki marraduna. Kontrol laukia marraduna denean, horrek esan nahi du, Moodlek berak jarriko duela noiz dagoen osatuta. Beste batzuk dira dute marra jarraia eta horietan ikaslea posible du jarri berak egina duela.